Ongi etorri Ikerlari podcastera. UEUk Euskal Gazte Ikertzaileei ahotsa emateko sortu duen espazio honetara. Ni Unai Lertxundi naiz, eta oraindikan ere oso argi ez baldin badaukat ere, podcast honen aurkezle izaten bukatu dut. Nerekin batera, Maian, gaur 3 gonbidatu izango ditugu, gaurko gaia aztertzeko. Gaurko gaia etorkizuna, ikerketa eta ikerlarien etorkizunaren inguruan hitz egingo dugu. Ongi etorri. Alde batetik, Aroia Burgete Mikeo izango dugu, Lekunberrikoa, kimikako ikasketak egin zituen UPV-EHUn, eta kimikaren eta polimeroen masterra gauzatu zuen unibertsitate berean. 2018az geroztik, Nafarroko Unibertsitatean Osasun Tropikaletako Institutuan lan egiten du ikerketa teknikari bezala. Leishmaniosia gaixotasuna ikertzen, okerrez banago. Doktore gaia ere bada, ongi etorri. Bere ondoan, Jon Rubio Mazkeran, Jon Egaña Uget, Algortarra, farmazian doktorea, eta UPV-EHUko farmazia fakultateko irakaslea ere bazera, ikertzailea ere bai. UEUk antolatzen duen Ikergazte Kongresuaren edizio guztietan hartu duzu parte, hasieran masterreko amaierako lanarekin, eta azkeneko edizioan antolakuntzan parte hartuz, prozesu guztian. Hori da. Ongi etorri zuri ere. Eta orain bai, Jon Rubio Mazkeran, gure 3. gonbidatua, Altsasu-arra, ikertzailea eta arte kritikaria, artearen historian graduatua eta Euskal Herriko Unibertsitatean, ikasketak amaitu ondoren Bartzelonako Unibertsitatean arte historiako ikasketa aurreratuen masterra egin zenuen, eta bertan emakumeak espazio publikoekin duen harremana ikertu zuen, performantza edo bideoa bezalako baliabide artistikoen bidez. Gaur egun, Euskal Herriko Unibertsitateko arte garakideko ikerketa doktoretza egiten dabil, eta Berria egunkarian arte kritikari gisa ere ibiltzen zara. Ongi etorri zuri ere. Bueno, aurkezpenak eta eginda, ze iruditu zaizue, lehenengo sarrera eta ondo, logoa eta hitz jokuarekin luzitu india UEUkok, fijo idoian ideia bat izan dela, ikerlarina. Eta ondo iruditzen bat zaizue, hasteko, orain arte indaun bezala, zuen inguruan eta pixka bat jakin nahiko nuke, zuregatik hasita, Aroia agian, zergatik erabaki zenuen ikertzeko bidea hau, eta zertan ikertzen zabiltzen eta kontatuko bazenigu? Nik asko hitz egiten dut, orduan nahi dezunean, moztu. Hasteko ez naiz doktore gaia, nik tekniko bezala lan egiten dut, baina ez dut tesirik egin. Masterrean ja amaitu nuen. Nola hasi nintzen, ez? Zen lehenengo partea, ikerketaren... Zergatik erabaki zenuen ikerketa ibilbide hontan parte hartzea? Mastera amaitu eta pixka bat argi baneuken nondik jo nahi nuen, ez? Kimikaren barruan, azkeneko urtetan ikusi nuen biokimikaren arloruntz gehiago hurbiltzen nintzela edo, eta hasi nintzen lana bilatzen pixka bat, ez? Masterra amaitzean, eta lanpostu hau ikusi nuen, zen ikerketa teknikari bezala lan egiten hasteko, leishmaniasia gaixotasunaren inguruan, eta egia esan ez nuen irizpidetako ez da bat betetzen lanposturako. Eskatzen ziren biologoak, medikuntzako ikasleak, farmazeutikoak, eta baina kimikoak ez. Baina erabaki nuen botatzea, gero laborategiko esperimentuen inguruan banaukela esperientzia eskatzen zen kontuetan. Eta gaur arte, 2018tik gaur arte, horretan aritu naiz. Eta gustora egia esan. Zeinen ondo. Zuk, Jon? Ni egia zen ikerketa karrera ikasten nuen bitartean izan zen, farmazia ikasten nuen bitartean, ezetu nauen zer zen ikerketa biomedikoa edo zer zen, ez dakit, sistema endokannabinoidea, niretzako zena motibantea, eta horren arira, hasi nintzen, neurozientzen masterra egin duen eta horren inguruan ikertzen, eta arrez geroztik, ni argi neukan farmazia ikasi nagoenean bebai, ez nagoela nahi farmazia baten lan egin. Egon nintzen pare batudan, baita ere, teknikari moduan, farmazia baten lan egiten, gero baita ere urte betez guardiak eta egiten, baina ni ez nuen niretzako hori ikusten, ez? Nahiago nuen beste motako lan bat egitea. Eta ikerketak motibatzen duen asko, eta horregatik aukeratu nuen banekien zaila eta segon korra zala, baina alandabe erromantikotzat daukat nire burua, eta gustatzen zitzaidan ikerketa egitea. Ez dakit. Eta zu, Joni? Nola bukatu du arte kritikari batek ikerketan? Ni hasiera batean hori. Hasi nintzen artearen historia ikasten, eta egia da artearen perspektiba sozial hori
klasetan ez genuela asko lantzen baina denborak aurrera egin ahala, hainbat gauza ezagutu nituen eta orduan erabaki nuen grala emakumeak eta espazio publikoari buruz egitea, gero masterrean horrekin jarraitu nuen, eta masterra amaitu eta gero Ugarte Zentroan ere ikerketa beka bat eman zidaten, Nafarroako espazio publikoetan garatu ziren performantzak edo ekintza performatiboak aztertzeko, orduan ja erabaki nuen ja horrekin batera tesi bat garatzea eta kasu honetan zentratzen naiz Euskal Herriko artearen historiografia feministan eta emakumeak espazio publikoetan trantsizio garaian eta izan zituzten presentzietan. Oso ondo. Iruditzen bazaizue, naiz eta gaurko gaia etorkizuna izan, ez? Gustatuko litzaidake hasieran zentratzea, ikerlari bizitzan, zer dan ikerlaria, eta adibidez, Jon, esperientzia gehiena zuk dezulako, gustatuko litzaidake, zure ustez, ez? Jakitea, ikertzaile bizitza, lanbide bat edo profesio bat den, gehiago dun zehose instintibo barrutikan ateratzen dana, berriz ere erabakiko dute zenuken? Nik hortik jorratuko nuke gai hau, zeniretzako ikerkuntza egitea, izan behar da, profesio bat izatez, ez? Ez da lanbide bat, ez da ni noa ikerketa egitera, eta gero bani joan niretzera, hori gustatu inbehar zaizu, niretzako. Horan, batetik motibatu inbehar zaitu gai horrek, baina baita ere ikerketa bat egitea ez da 8 ordutako gauza bat egunean eta gero bukatzen dana, baizik eta esperimentu batzuk behar izango dute asteburutan joatea, edo eta baita ere atxalde bat ere lan egitea. Horrek ez du kentzen, beste egun baten, nik ez daukadan esperimentua, hori libre hartzea, ez? Ez gara gauza asko egiten ditugu ordutik kanpo, baina tontoak ez gara, gudot esan, azkenean ere, gu pertsona gara, eta exigetzen diogu gure buruari puntu bat eta arte. Baina nire ustez, barrutik atea batzen zuen zozer dala, gustatu inbehar zaizu ikerketa. Ze asko exigitzen du, nire ustez, eta betetzen ez baldin badizu ikerketa egiteak, lanbide baten moduan hartzen baldin baduzu, beto teknikari izatea, ez dago zer txarra teknikari izatea, egia esan askotan enbidia gutza dauka teknikarien gati, ze lauretan bukatzen dute, eta badijoa zeuren etzera, eta hain lasai. Baina, karo, azkenean, beste gauza batzuk ere galtzen dituzu, ez? Ez dakit, gauza bakoitza bere aldea dauka. Nire ustez, gustatu inbehar zaitu. Barrutik atera batzen zozer da, eta hau ez dugu egiten dirua irabaztearen. Hau da, zelan da, gauza berriak ikertzea edo ezagutza berriak azaleratzeko azkenean, edo gauza berriak deskubritzeko, edo material berriak, edo zer gauza. Orduan ez da diruagatik. Ez dugu egiten, ez? Orduan, ni profesioa. Pasioa da, ni uste profesioa bat dala gehiago lanbide bat baino. Eta ez dauka behar duen errekonozimendua gaur egun. Egia da, Espainia mailan edo Euskal Herri mailan, Espainia estatu hartuta, ez? Oso zaila dela ikerlari moduan egonkortzea. Eta ikerlari, karrera oso bat betetzea. Kanpora joan behar duzu. Orduan, eta hori ere, gauza asko sakrifikatu behar dituzu, hori aurrera eraman izateko, gustatu behar zaizu hori, ez? Lagunak familiatzean utzi behar dituzu, eta kanpora joan behar zara, eta ez urte baterako, baizik eta hainbat urtetarako, gero bueltatu ahal izateko. Horretan uste gero sartuko garela, ez dut horre jarraitu nahi, baina nire uste profesioala gehiago, ez? Gero ikusteko etorkizuna bertan edo kanpoan edo dagon, eta hor sartuko ginateke, baina Aroiari galdetu nahiko nioke, jake teknikari eta ikertzaile bi mundutan eta honean nola ikusten duen beak, Jonekin ados zaude? Ados nago, baina egia da hori esan dezun hori ez, igual egun batean 3 ordu gehiago sartu behar dituzu, eta beste egun batean lehenago joaten zarela, baina ni lehenago joatenaren hori ez dut ikusten askotan. Ez, nire lankideak igual joaten dira larun bat bai, urrengo ere bai, baina gero astelenean ez dute jaiartzen. Orduan azkenean beti daude ordu gehiago. Norbaten ez dute konpentsatzen ordu extra horiek, gainera ez direla kobratzen. Esan duzu bezala dela zerbait egiten duzula nahi duzulako. Orduan ikuste bai joera izan beharko lukeela gutxienez lanbide bat izatera, edo joera hori ikusten dut nik azken aldian gutxienez, gero eta gehiago jendak esaten duela, gaur gratu nez 2 ordu bat gehiago, baina haizu, ostiralean, bazkal ordurako etxera joango naiz. Edo, ala, izan beharko lukeela gutxienez, bestela askotan ikusten dut jendea erre egiten dela, ere bai. Ados nago gauzak aldatzen joan direla, ni sartu nintzenetik esaten zidatena zer egiten zuten, eta orain sartzen dira zenak egiten dutena, asko aldatu da. Gaur egia da, asko ja hartzen dutela lanbide baten moduan ez, baina konpentatzen dutela, eta konpentatzen dute arrazoi ez, gainera, zuk zabortu bali dituzu ordu gehiago, noski, gero, oporrak ere behar dituzu. Lehen esan hau bat ere egiten, lehen esan komentatzen bat ere, baina gero eta urteak aurrera joan ala, eta espabilatzen dugu baita ere, atal horretan ez.
Beraiek biak, Jone, kimika eta farmaziatik, zientziatatik eta tozela esan dezakegu. Zu gehiago arte ikuspuntu batetikan eta itxura berdina daukazu, ondorio berdina aterako zenuke? Nik uste gure kasuan ez berdina dela batez ere igual zientzietan eta tesiak eta ikerketak garatzen direlako kolektiboki eta gure kasuan zerbait individuala delako. Orduan, adibidez, gure aukerak bestelakoak dira. Ni adibidez orain EHUko beka daukadanez ematen didate aukera unibertsitatera joateko ikerlarien bulegora, eta hori eskertzen dut zeren bestela egin beharko nukelako nire etxean bakarrik, eta zentzu horretan egia da nolabait profesio bat dela edo barnetik atera behar zaizula eta gustoko izan behar duzula, baina erromantizazio puntu hori ere trampa bat da zentzu batean, porque ez dizkiozu mugak jartzen. Orduan ikasi behar duzu, konstantzia bat izaten, baina ere kontuan hartzen denbora behar duzula zure burua deskantzatzeko, porque azkenean ez duz, igual, produzitu behar duzu edo, baina ez duzu era berean egiten edo azkenean burua erretzen da eta ostras, azkenean psikologikoki eragiten dizu asko. Aurreko atalean ere prekaritatea eta landu degula podcast hontan, atera da autoesplotazioaren eta kontzeptu hori zuk esaten zenunarekin eta lotuta. Eta zuen arloan zenbateraino ikusten duzu realista ontaz bizitualizatea. Oso arlo kompetitiboa da, posible den irteera bat da, naiz eta Jonek esan duen bezala lana bera ez den erreza. Maira botatzen dut? Zakit, Aroia, zuk hasi nahi badezu? Bai, primeran. Zenbateko realista, bai, egia da esan dezuna, oso kompetitiboa dela. Ikusi behar dela ere bai, zertarako prest zauden, hau da, atzerrira joateko prest zauden edo ez, edo hemen Euskal Herrian geratu nahi dezun. Batzutan igual, akademiara lotzen baldin bazara ez, unibertsitate batera edo, erreixagoa izan daiteke igual hortik sartzea, edo enpresa mundu batean sartzen baldin bazara ere bai, baina nik uste dut, oso zaila dela postu finko bat lortzea, ez? Nolabaiteko sekuritate bat eukitzea mundu honetan, ez? Beti gaude edo daude bekei lotuak, beka horiek eskatzen, eta beti hanka bat kanpoan bezala, ez? Ikusten dut nik asko sentitzen dela jendea, horrela sentitzen dela. Nik uste bai, aukera bat badela, baina oso ziur egon behar zarela, hori dela nahi duzunaz, asko borrokatu behar da, ez? Horrelako finkotasun bat lortzeko. Niko ala ikusten dut, ez dakit gainotzekoek. Jone, kontrapuntua eta emategatik, berak industria eta aipatu dulako, zuk nola ikusten duzu? Nire kasuan ere eta aldi berean tesiarekin hasten zaren momentuan askotan haizten zaigu, baina hasi behar gara ere kontuan hartzen zenbat gauza, zenbat publikazio izan behar ditugun kongresuak ezakizer, eta horrek bai, egin batean bermatzen dizula, jarraikortasun bat izatea. Era berean, ninator ikerlaritzatik, baina baita ere artearen mundutik, eta nik uste direla mundu intelektualean edo ezagit nola ditu, baina arlorik prekarioenak. Eta orduan artean ere oso desegonko garra da, eta nik uste dela asko zaukerragoa egoera, beraz. Prekarioen artean prekarioena, ez? Bai, nik uste baiet, bai. No, bai, egia da, kompetitiboa dela, izan ere gure lana zelan neurtzen da, guk publikatu ditugun artikulu zientifikoengatik, ez? Kasuan, adibidez zuena, supongo bardin izango da. Ta zelan neurtzen da hori, zure lana argitaratu duzun, digamos, revista edo aldizkari potente baten. Argitaratzen baldin baduzu beste aldizkari baten, edota zure proiektuak emaitza negatiboak izan baldin baditu, ez da zure errua. Zuk ikertu duzu, eta hipotesia ez da bete. Baina hori ez da argitaratuko. Beraz, zure lan guztia ez doa inora, horretara doa. Baina, karo, zuk sartu duzu, zu formatu zara, zu egin dituzain bat gauza, baina ez baldin baduzu hori publikatzen, ez dauka zu inongo bermerik edo jarraitzeko. Eta holandoa dana, azkenean bekak eskatu behar ditugu, baita ere, ikerlari kontratuak, orain aldatu da legea, orain dela gutxi, baina orain arte ziren urtebetekoak, 2 urtekoak, asko jota, orain ja bermatu egiten da gutxieneko 2 urte izan behar direla, baina azkenean, zer emango dizute hipoteka bat bankuan, 2 urteko kontratu bat baldin badukazu da, aurkezten baldin baduzu. Naiz eta zure jefeak esan dizun jarraituko duzula, baina zu bankuari zer esango dizu, ez, nire jefeak esan dit jarraituko dudala. Bai, eta beste 20 urte izango dituzu kontratu hori, orduan, egonkortzeko aukera bakarrenetarikoa, gaur egun Euskal Herri mailan izango litzateke unibertsitatean jarraitzea. Baina unibertsitatean jarraitzeko baita ere, irakaskuntza egin behar da. Eta biak bateratzea, aski zaila da. Unibertsitatean, azkenean irakaskuntzan sartzen zarenean, ja, irakaskuntza
denbora asko kentzen du, eta ikerketa egitea, tesi mailan egiten duzun ikerketa hainbat ordu sartzea, larun batetan joatea, ezinezkoa da, ze egongo zara aste osoa topera, eta gero egongo zara aste buruan baita ere, gustatzen zaizuelako, bai, gustatzen zaizu, baina puntu batera arte. Bikote bat daukazu, familia bat daukazu, zendu behar direna baita. Hori da, ja bizitza aurrera dijoa, eta ez da berdina, 25 urterekin, edo 25 urterekin dituzun beharrak azkenean, ez? Eta oso zaila da egonkortzea, baina ez dagoelako ikertzaile postu bat, ez unibertsitatean, ikerkuntza zentroak badagoz baita ere, baina kanpoko beken eta horren menpe dagoz, orduan, Zure prozesua, doktoretza bukatu dezunetik, nola izan da? Jode, ni uste dut sortea handia izan hauela, ze nire jefeak bazuen urtebeteko kontratu bat emateko, digamos, eta kontratua egin zidan urtebetez. Ni tesia... Itzen un postdoc bekarik eskatu behar izan? Ez, baina adibidez ez neukalako kurrikulum aina beka hori eskatua izateko, ez nolako publikatu aldizkari honenetan, eta orduan ezin nuen ja hortik aurrera jarraitu, esan, modu batera esan da, ez? Orduan nire jefeak eskaini zidan urtebeteko kontratua, eta sorte handiz, hori bai, horren aurretik 4 hilabete paroan eman da, osea, tesia bai defenditu nabenean paroan eguan, eta beste 4 hilabete eman nituen laborategira joaten, baino paroan izan da. Eta orduan, urtebete hori bete aurretik, ikerlari kontratu horrekin, berak aukeratzen duena, osea, berak esaten du nori ematen dion, osea, bai publikoa da, eskaintza publikoa da, baina berak jartzen ditugu ze eskakizun dituen, eta eskakizun horiek oso propioak zehatzak izan daitezke hori da. Eta ni, gero sortea izan nuen, ze ordezkapen bat atera zen departamentuan, eta hor sartu nintzen irakaskuntzan, eta ikerketa egin dezaket, jarraitu dezaket ikerketan, baina oso zaila da irakaskuntzarekin biak partekatzen. Momentu honetan gehien bat zure lana irakaskuntza izango litzateke. Irakaskuntza eta beste ikerlari gazteago batzuk baita ere formatzea, eurek ikerketa egiteko. Ni jartzen diet proiektua, irakasten diet zelanik, baina gero eurek dira benetan esperimentuak egiten dituztenak. Nik ez dauka denborarik gero 4 ordu egoteko esperimento bat egiten. Bai, orain igual klase teorikoak bukatuta, bai, baina eske 3 urtean dira hori. Jone, zu tesia bukatzen zaude, ze ikusmira dituzu mendikan aurrera? Ez dakit, zenbagarren urten zauden, 4. hasita? Ez, orain nago, orain beka eman didatenez eta luzatuko dut, eta berez eskainaldi dodanez lehen eskaini ezin nion denbora, berez nago 2. Orduan, ez dakit. Orain digan tesia bukatzea buruan. Bai, ere planteatzea noiz bukatu dezakedan, urrengo urtean ere joango naiz estantzia egitena Mexikora, eta bueltatzean ja hasiko naiz idazten, eta hori baina nire esperantza ere izango litzateke irakasle izatea unibertsitatean. Kontuan hartu beharko da, ea jubilaziorik dagoen, era posturik dagoen, eta zait, a ber, baina... Aroia, zu, doktoretzan eta sartu etzarena izan da, baina bai ikerkuntza munduan, gustatuko litzaidake jakitea, o ze arrazoi izan dituzun doktoretza, ez dakita erabaki bat izan dan doktoretza ez egitea, ez dezun beharrezkoa ikusi zure ikerketa prozesuan eta ibiltzeko, nola bizitzen dezun hori? Masterra amaitu nuenean, egia da nengoen departamentuan etzegoela aukerarik doktora dutza egiteko. Jabada bazegoen ikasle bat tesia egiten finanziaziorik gabe, orduan beste bat egotea ezen posible, ez? Eta orduan lanean hasi nintzen, eta bai galdetu diatela askotan, zergatik ez oso doktora dutza egiten, zergatik ez dakiz zer? Baina, komentatu diren gauza guzti hauen gatik, ez, ziurgabetasun hori eta pixka bat gogoa joaten zaizkizu, ez? Ni nago, unibertsitatean nago, beraz nago doktora dutza ikaslez inguratua, gradu amaierako ikasleetaz, master amaierako ikasleetaz, postdokak, eta ikusten duzu movida guzti hau, eta esaten duzu eta honetan sartu behar naiz. Gustatu igual egingo nuke, ez? Osea, ze berez formakuntza prozesu polita da, baina esaten duzu gero zer, ez? Ziurgabetasun horrengatik, eta orduan, momentuz gutxienez pixkat gogoa joan egin zaizkitela bezala doktora dutza bat egiteko, baina nor daki. Noiz jabetu zinen prekarietate honetaz, edo ziurgabetasun honetaz? Egiten hasi aurretik, edo behin ja lanean inguruan ikusi dituzulako eta? Lanean hasi nintzen, baina lanean hasi eta berehala. Egunetara hartu nintzen, ez? Zeudenan tesia amaitu berri zeudenak langabezian lanabila, ez? 5 urte tesia egiten eta bapatean ez egiten zer egin, edo nora joan, edo ez zeukaten nora joan, eta langabezian bilatzen, kriston formakuntza zeukaten pertsonak. Gero ikusten dituen baita ere, jada ikerlariak zirenak, ez, postdokakin eta gero ikerlariak zirenak, etengabe bekak eskatzen,
ia denbora guztia horretan inbertitzen ez, bekak eskatzen eta proiektua justifikatzen, ikertzen baino gehiago, ez? Eta esaten nuen jolin baino ze egoera hau, ez? Hemen kriston formakuntza daukaten pertsonak, eta egon beharrean ikertzen eta lanean, eta kriston balio ematen hemengo ikerkuntzari, eta daude beste gauza batzuk egiten, han jarraitzea lortzeko. Ez? Nik uste dut, eta segituan ikusten da, nik uste dut ikerkuntza mundua maldi mazaude, segituan jabetzen zarela ziurgabetasun honetaz. Zuk Jone? Bai, Ze? hasieratikan eta ere konstiente zinen egora honetaz, eta alare erabaki zenuen bideo hontan jarraitzea, oraindik etzara jabetu. Bai, jabetu nintzen. Batez ere, Bartzelonan ere ikasten ari nintzenean, ez nekien ondo zer egin nire bizitzarekin, baina egon ziren hainbat greba irakasleenak, asoziatuenak, salatzen zutenak beren egoera, eta ere irakasle bate kontatu zigun, kobratzen zituela 500 euro hilabetean, eta ez zituztela aukera askorik, eta hori ja, hasi nintzen pixka bat pistatzen. Baina, bueno, esan nuen, interesatzen zait gai hau, eta ere, hori, perspektiba erromantiko hortatik ez, erabaki nuen jarraitzea. Gero ere, beka eman ez zidatenean, izan nuen como krisi sakon bat, eta hori esan nuen, zenbateraino balio ditau. Orduan, hasi nintzen bigarren hezkuntzako masterra egiten baita, eta bat ez da, baneukan plan B hori, baina azkenean hori. Erabaki nuen ere bekarik ematen ez bazidaten utziko nuela tesia. Osea, naiz eta asko gustatu, ez da bidezkoa ere ez, unibertsitatearentzat doain lan egitea, zerbait aportatzea, eta gero bere izenean, beraiek ikerketa hori izatea. Naiz eta zuri ez ere eskaini eta inolako zaintzarik ez eman. Orduan, bueno, baina azkenean hori, beka eman zidaten eta jarraitu dut. Bai. Osa, ziurgabetasun hori, hasieratik ikusten duzu, zuzia laborategi bat sartzen zarenean, eta ingurukoekin berbaiterakoan, eurek esango dizute, bai, ni kontratua daukat, ez daukat kontratua, hemen kontratu barik ez geratu, zelan egingo duzu hori, azkenean, exigentzia maila handia da, osa, sakrifikatu inbar duzuna, edo egin behar duzun hainbat gauza, igual lana berez ez da zaila, bueno, izan daiteke esperimentu zaila, edo, baino orduak beharko dituzu horiek gauzak egiteko, eta gauza pentsatzeko, irakurtzeko, eta hainbat. Eta, ziurgabetasun, jente asko dago beka barik tesia egiten, baino ez du, horiek askotan ez dute bukatzen zerratiz, urte bat egon zeinke horrela, 2 urtez, bueno, baino 3 urte do 4 urte gotea, kobratu barik egunero gauza baten lan egiten, oso zaila da, eta berak izan duena. Eta gero zer, bidezkoa da, unibertsitateak baita ere, ikerketa horren izena izatea, eta zuk ez duzu, inondik kobratu eurek alegina egin, naiz eta alegina egin, ez daukate bez dirurik, ez da unibertsitateak ez duelako nahi, baizik eta ez dagoelako dirurik horretarako. Orduan, bueno, honekin beti dago. Aurreko ataletan eta ateran kontzeptu bat ere badalako, eta bekarik gabe eta doainikan tesi egiteana, UEUko prekarietateko kurtsuan ere komentatu zen, eta komentatzen genuna zen, izatez, tesia egiten ari dan norbait langilea dela, ez? Nola etorkizunera begira, o baikuntza begira, ideia hau oraintxe bertan okurritzen nahi zait, orduan baliteke guztiz okerra izatea, eta zoi usten dizue debatitzen, baina, agian eluke posible izan beharko kobratu gabeko tesi bat existitzea. Egia da, meloi bat dala, ze horrek esan nahi du, seguruna tesia egin nahi duen norbaitek ez daukala aukera hori. Erotuko ginak egitzeiten, paro zientifiko bat, lan eskaintza falta bat dagolako, tesi ordainduak. Nola ikusten dezu idoia hori? Beharko litzateke olako zerbait? Problema gehiago dakartza? Utziko jazue hau komentatzen, justo nire esparruan, adibidez, osasun zientzetako esparruan, medikuntzan, hain zuzen ere, mediku asko sartzen dira tesia egiten, kobratu barik. Eta horiek, euren lana daukate, baina zergatik egiten dute tesi bat, azkenean prestigioagatik ez, ni DR jartzearen nire izanaren aurretik, bestela ez direlako doktoriak, naiz eta medikuntza ikasi 10 urte egon ikasten, eurek ez dira doktoriak. Baina, sartzen dira tesi bat egiten, eurek ez dute kobratu behar inondik, dituzten tesiak, dira beste mota batetakoak, baina badago jendea ez duena behar kobratu bere tesia, edo badia tesi batzuk ez dituztena behar hainbesteko digamos, alegina edo, egiten dira beste mota batzuen bidez, edo beste laguntza batzuen bidez, ez? Baina, badago jende hori. Ez litzateke bidezko izan behar, ez? Osea, 23 urteko pertsona bate kobratu behar du ikerketa bat egitarren. Osea, hori, gauza da, igual 40 urteekin nahi baldin baduzu tesia egin, mediku baten kasua izaten dena, hori ja ikusi beharko litzateke, nire ustez,
Baina hori nire esparruan justo medikuen atal horretan, ze nahiko ohikoa da. Badakit baita ere, zuzenbidean abokatuek egiten dutela, beste esparru batzuetan ere gertatzen direla horrelakoak. Bai, komentatu duzu... Baina ez da legezkoa. Eta hor, bidezkoa. Baliabide ikuspuntu batetik ere, eta hau, zuk zeuk esan dezulako, bekarik gabeko jendeate bileala, eta zuk ere bai, baina adibidez, kimika arlo batean, laborategi bateko tesi bat ezingo litzateke egin, porque aurreko baten jabetu nintzen, despatxorako, zuk komentatu zenetik, despatxo bat izateko eta baimena, ematen dizu beka izateak, ez matrikula egiteak tesian. Hori da, eta ordaintzen duzu matrikula. Eta horrek esan nahi du, ikaslea zehala, ez daukazula laborategitako akzeso, ez daukazu seguro laboral bat, orduan, laborategi batean, ez dakit nola da, ez zu komentatu dezulako baita ere, posible dala tesi bat egitea kimikan bekari gabe, baina laborategiko parteri gabe, izango litzateke, nola da kasu hori? Ba, ez dakit oso ginola zen, orain dela urte batzuk gertatu zen hori dira, orain ez dakit da horrela egiten jarraitzen duten, baina ez dakit oso ondo nola egiten zuten movida hori, baina egia da orain nagoen tokian Nafarroko Unibertsitateak adibidez ez du uzten ikasle bat egotea tesi bat egiten finanziaziorik ez badu. Eta hori niri iruditzen zait ongi dagoela, ez? Ez du ikaslerik finanziaziorik gabe. Eta orduan lortzen ez badute, sustatzen dute pixka bat, lehenengo urtea unibertsitateak finanziazea eta denbora horretan beste beka batzuk eskatzea, azken finean behin hasita duzula, igual erresagoa da, kompetitiboagoak diren beka batzuk eskatzea, ez? Horrelako gauza batzuk, baina beste aldetik ere bai, beste aldea da, baldin badagoela ikasle bat, kriston motivazioa daukena, tesi bat egiteko, eta bokazioa ere bai, eta ez baldin badu bekarik lortzen, jole, nola ez diozutzi behar pertsona horreri doktora dutza bat egiten, ez? Igual, arte edo horrelako arlo batean, erresagoa izan daiteke, igual ez duzulako horren beste dirurik behar, ez duzulako laborategiko materialik behar, edo zerbait, eta igual literatura gehiago behar da, ez? Diru gutxiago, baina gure kasuan zailagoa da, baina nola esaten diozu ez kriston bokazioa dauken pertsona bateri ere, bai, orduan hor bi aldeak daudela uste dut, ez dakit. Zuk Jone nola ikusten duzu, alde batetik hortik, Aroiak esaten zuen bezala, egia dalako, baliabide material gutxio behar diala o humanitetatako, o arteko baten, esan dezakegu, ordenagailu batekin eta liburutegi batera maldin badaukazu, egia da ezin dela konparatu baldintza duinetan egiten duen batekin. Baina, laborategi baten beharrik ere ez daukazu. Nola ikusten dezu egoera hau zure arloan? Egia da hori, igual materialak eskasagoak direla edo beharrezko materialak, baina aldi berean ere adibidez hori, arte historia ikasten baduzu edo humanitateak ikasten badituzu, esparru hoietan lanbide bat aurkitzea da oso zaila. Osea, teknikoki irakasle ez bazara da oso zaila zerbait garatzea. Orduan ze aukera dituzu. Osea, irakasle izan eta tesia aldi berean egitea, edo bestela langabezian, edo igual kamarero bestela lan egitean, nik ezagutzen dudalako ere jendea, kamarero edo ez dakit, bestelako lan ere oso duinak ez, baina orduan ez duzula zure arloarekin lotura duen zerbaitetan lan egiten. Eta aldi berean autoesplotatzen duzu zure burua beste horretan ez, tesian, orduan ez dakit. Eta hala ere, komentatzen dugun guztio hala ere, unibertsitateak zeozer positiboa izan behar du, denok egia esaten akademian sartu nahi degula, zuk zeuk esan dezu zure helburua balitzatekela hor bertan irakasle eta gelditza. Ze uste dezu dala ematen diguna unibertsitateak, hala ere bertan gelditu nahi izateko? Jakintza sortzea ez, eta guk ez badugu egiten, orduan ez dakit nortzuk egingo duten, egongo da jendea ez, baina azkenean guk badaukagu helburu bat, badaukagu motibatzen gaituen ikerketa arlo bat, eta horren inguruan jakintza sortzea eta eraberean ikaslei transmititzea uste dut dela zerbait oso positiboa. Eta zentzu horretan ere pena bat da gizarteak edo unibertsitateak ez berbantzea hori. Zeren azkenean lan eskaintza berez ez denez oso duina, jakintza hori transmititzearen kalitatea ezakit. Batzutan urratzen da edo ezakit. Nik uste unibertsitateak ematen duen aukera onena da ikerketarekin jarraitu ahal izatea etxean. Osea, hemen dinot, ez joatea kanpora ikerketarekin jarraitu ahal izateko. Gauza da, bere zailtasunak ere badituela, ez da inerreza, eta ez dira hainbat aukera hori garatzeko, ez? Baina hori da oberena, berak zen duen moduan, jakintza sortzea. Azkenean hori da motibatzen gaituena ikerketan sartzeko, eta
nik ikusi nuen bide bakarnetarikoa esan adibidez unibertsitatean jarraitzea, hor egiten da ikerketa. Zukaroia, unibertsitatean zauden momentu honetan, baina dozein laborategitan eta egon izango zenuke. Ikusten dezu zailtasun gehiago laborategi batera juteko, Jone komentatzen zuna ikerketa hemen egiteko unibertsitatea zehatzagoa o errezagoa dela, o irten bide zuzenagoa behintzat. Eta egonkorragoa. Eta egonkorragoa. Olako horik eta ikusi dezu, izan dezu esperientzia enpresan, agian zuzenean hemen sartu zara, ez dakit? Orain enpresara begira nabil baita ere, hori esan behar dut, hor momentu honetan. Baina bai, nik uste dut komentatu dutena, ez? Jakintzaren asunto hori nik uste dut klabe dela, ez? Igual laborategi batean edo enpresa munduan, ez da horren jakintza bilatzen da, baina bilatzen da ikertzen duzunaren aplikazio zuzen bat, ez? Nolabait horrek diru bat edo zerbait generatzea, eta unibertsitateak aukera ematen dizu jakintza sortzearren, esan nahi dut, ez? Igual ikertzen duzunak ez daukala aplikazio zuzen bat, ez? Baina ikertzen da jakintza lortzeko, eta aukera daukazure bai, zuratzetik datozen ikasle guzti horiei jakintza hori zabaltzeko eta beraiek ere bai mundu honetan sartzeko, eta nik uste dut hori dela pixka bat unibertsitatearen xarma. Ikerketa asko egiten dara bai enpresaren munduan, eta ez dakit beste horretan ere bai horrela funtzionatzen duen, baina hori nik uste dut aplikazioa guztiz ezberdina dela. Arlo teknikoetan, edo Jon ez zuri galdetuko dizut, egia da daukazula aukera agian zabalagoa ematen duna, ez? Daukazula unibertsitateko aukera, enpresa pribatukoa ikerketatik eta urrutiago, baina hor da artean zentro teknologikoak edo liratekenak, ez? Bai dala ia ikerketa hau funtsa. Bada ikerketa. Irakaskuntza gutxigokin, ez dakit, nik nere arloan lan kontratoak eta normalen finkoak dira, bai egia dela horko prekaritatea datorrela, beka publikoak eta eskatu behar dira, diru laguntzak eta izateko. Zuek artearen ikuspuntutik, badaukazue olako tarte bideren bat, edo unibertsitatea da aukera bakarra? Komisariotza, adibidez... Zer da komisariotza, barkatu? Pues erakusketak garatzerako orduan, zuk egiten duzu ikerketa bat eta gero aplikatzen duzu visualki, ez? Adibidez, zuk erakusketa egiten duzunean, kuadroak edo artelanak ez dira ez dozein modutan jartzen. Zuk sortzen duzun diskurtso horren arabera erabakitzen duzu ze artelan jarri, ze artistarekin hitz egin, zer sortu dezakeen artista hori, eta orduan gero sortzen duzu ere testu bat, baita ere mediazio programa bat, jakintza hori transmititzeko ere. Baina hori, lehen esan dudan moduan artearen egoera da askoz prekarioagoa, eta dena den hori badago uarte zentroa, adibidez ni horrego nintzen ikerketa bat egiten, eta gero ere egin nuen aurreko urtean izan nintzen komisariotza barkatu, programa bateko komisarioa, eta garatu nuen ere ikerketa bat, eta zentzu horretan sortu nuen erakusketa, eta baina egia da, adibidez, erazabalago batean, museoetan, eta gauzak zailagoak direla, zailagoa dela hor sartzea, eta adibidez ni bezala, neska gazte baten moduan sartzea mundu horretan oso zaila da. Ere, komisario baten ikuspuntua delako, batzutan dago nahiko estereotipatua genioaren ikuspuntuarekin, ez? Orduan, ez dakit. Osea, ikuspuntu horretatik da. Komentatu duzu neska gazte bezala, generoak eragina du? Bai, nik uste baietz. Bai. Azkenean, ez dakit, ez da berdina komisarioa izatea 25 urteko emakume bat, edo 40 urteko gizon bat, edo, ez dakit. Estereotipo horiek daude oso markatuak. Orduan, ibilbide hori izatea da zaila. Baina, bueno. Osea, da oso interesgarria, eta niri gustatzen zait asko. Eta ere uztartzea ikerketarekin, eta, nik gozatu nuen, baina era berean hori. Ikusgarritasun puntu hori ez da berdina. Zentro teknologikoena eta zu komentatu dezulako? Aioarekin guztiz adoz. Ez dugu aipatu, esan dugu ikerketa bakarrik universitatean daitekela, baina noski enpresak ere badira, eta Euskal Herrian badira enpresak ikerkuntza egiten dutenak, bai osasun zientzetakoak, zein kimika arlokoak, ingenieritza arlokoak, komisarioa ez dakit, baina euren helburua beste bada. Berak oso ondo azaldu duen moduan, euren helburua monetarioa da, dirua irabazi behar dute. Eta duzun presioa, ezagutzen jendea badago bera enpresetan lan egiten eta bertan jasaten duzun presioa, unibertsitatearekin alderatuta, ez dauka alderik, ez?
Orduan, bueno, bai, dirua irabazten da, egonkorra izan daiteke baita ere, baino zer eskainiz edo zeren bueltan, ez? Orduan, Zeran, jonek esaten zuen bezala, ez, unibertsitateak daukan balio gehigarri hori irakastearena eta jakintza sortzearena eta transmititzearena galduko genukela, ez? Olako batean. Ikertzeko malgutasunare, guk ez dugu nahi duguna ikertzen, hau da, guk ikertzen duguna proiektu baten barne dago, baino badaukagun malgutasun bat, esperimentu batzuk proposatzeko edo gauza berriak probatu alizateko. Baina enpresa baten, zelan gastatuko duzu dirua, ezer jakin gabe, nora eramango zaituen, inongo benefiziorik ez duena sortuko, zelan utziko izute hori egiten. Guk sortzen duguna da jakintza. Osea, ez du aterako dirua hortik. Orduan, ikerkuntza basikoa edo galduko litzatekela. Niretzako da, zure esatelez zure harima, edo aurrari saltzeari moduan, ez? Osea, ni formatu egin naiz, nik hainbat gauza ikasi ditut, eta orain, joango naiz dirua irabaztera horrekin. Niri irakatzi didatenak edo niri formatu nahuenak, ez duen hori bilatu, ez? Osea, bilatu beste gauza bat, ez dakit. Baina hori bakoitzaren autua da, eta noski askok horra jotzen dute, egonkortasun hori bila, ez dago beste aukerarik. Itzegin nahiko nuke, pixka bat, hasieran zuk atera ezun gaia, bai, kanpora joan, hemen gelditu, komentatu dugu unibertsitatea dela bertan gelditzeko aukera zuzenena, edo behintzat lehenengo aukera hemen gelditzeko. Jon, ez du komentatu duzu Txilera, Txile? Ez, Mexiko. Mexikora, barkatu. Zoazela datorren kurtsoan, Jon, Aroia ezakitzuek estantzia internazionalik edo izan dezuen, ze esperientzia eduki dezue kanpoan, hobeto daude, okerrago daude, berdin gaude ikertzaile guztiok, benetan esaten dugunen kanpora joan egia da irtenbide hobeak edo baldintza hobeak ditugula, o besterik gabe hemengo lan falta bat da eta baldintza berdinetan baino kanpoan diferentzia izan da han badaukagula lana? Jone, adibidez. Ni ezakit oraindik ez naizelako joan kanpora, baina ezakit. Uste dut ere ezakit, baina Mexikon badagoela como ikerlari lanbide hori, zeinetan ez duzun uztartu behar igual hainbeste irakaskuntzarekin eta bai ematen dizuten espazio hori ondo ikertzeko. Orduan, ezakit. Aroia, zuk? Ni bai egon du nintzela atzerrian baitare, ni Txilen egon du nintzen, ikerketa talde batean, eta ezakiz ze soldata zaukaten edo ze egonkortasun zaukaten, baina egia da, igual publikoki edo gizarte mailan balio bat ematen zitzaiola somatzen nuela, gutxienez. Hori bai. Eta gero bestea zen egoera hobeak dagoen kanpoan hemen baino, ez? Kanpora juteko arrazoi, azken zein da arrazoia? Handa hola lan eta hemen ez, baldintza hobeak direla, pixkat dena? Pixka dena nik uste. Alde batetik, tesia maitzan badaude ikerketa talde asko, pixka bat eskatzen dizutela kanpora joatea bezala, ez? Como, izango balitz bezala, egin behar den zerbait. Badirudi joan behar zarela kanpora 2 urte ikertzera. Nik uste ongi dagoela, beste gauza batzuk ikasteko, beste ikertzeko mota batzuk ikusteko, edo dena delakoa. Baina gauza da, askotan, saiatzen zara joaten, prestigio handia duen leku batera, ez? Alik eta gehien formatzeko, edo kurrikuloa ere bai pixka bat hobetzeko. Baina noski, jende asko joaten da, ikusten dure bai, kanpoko leku askotan lan baldintzak asko zobeak direla, eta orduan gero ez dira bueltatzen. Edo ez daukate ez dare bueltatzeko aukerarik, ze bueltatu behar zara, baina beka bat behar duzu bueltatzeko, edo zerbait izan behar duzu hemen bueltatu alizateko. Orduan, nik uste ongi dagoela atzerrira joatea, baina uste dut gertatzen ari zegula Euskal Herrian eta Espainia mailan ere bai, ari garela etengabe jende formatua kanporatzen, baina gero ez direla bueltatzen, ari gara jende oso formatua galtzen aldi oro, ez? Eta nik uste dut, hola, ez dakit, gainentzeko ikusten duzuen. Adibidez, nire esparruan baita ere, jendea zertarako da kanpora, azkenean dirua irabaztearren, dirua kobratzen da, postdoc bat egiterakoan, Estatu Batuetan, Alemanian edo Australian, oso ondo errekonozituta dago, eta baita ere publikatzeko eta aukera handiagoak edo gehiago dituzulako, aldizkario on hauetan eta kurrikulum on bat bete alizateko, aukera handiagoak edo gehiago dituzulako. Baina, karo, beste hainbat gauza uste dituzu alde batera. Nik egon nintzen baita ere kanpoan, Bordelen egon nintzen, 6 hilabetez, gutxi gora era, eta, ikusi nuen egoera, oso ondo ikertzen zen, ikerketa zentro bat, dira batzuk, baina ikerketa zentroa zen, eta bertakoak ikerlariak ziren, bakarrik ikerkuntza egiten zuten, estatu frantziarrentzako,
Baina gero adibidez, urteak pasata, elkartu naiz bertan ezagutu nituen lagunekin, eta batzuk Suitzara joan dira, postdoka egitera, ez dakiz zer, eta eurek esaten dira, eske kobratzen dugu doblea orain, baino laborategitik etxera goaz eta etxetik laborategira. Hemen ez daukagu ez bizitza sozialik, ez lagunik egiteko aukerarik, ez da dirua gastatzeko aukerarik. Horregatik baita ere aurrezten da orduan. Bueno, gauza guztiak ere kontuan izan behar dira, nire ustez, niretzako. Karrera zientifikoa, baina baita ere zure bizitza pertsonala, ez? Osea, zer nahi duzu, zure bizitzan, nahi duzu kanpora joan 10 urtez, eta gero bueltatu zure herrira, inorrez ezagutu inongo, ez dakit, no sé. Horrek ere prekaritate bat baduela, naiz eta lan baldintza funtsak hobeak izan. Eta berak esan duen moduan, bueltatzeko beste beka bat eskatu behar duzu. Eta beka hori ez da betirako, baita ere izango da denboraldi baterako. Eta berriz ere, bueltatu zaitezke 10 urte pasatuta, egoera berdinera. Hau da, tesia bukatuta egonkortasun gabe, eta 10 urte kanpoan emanda, egoera berdinean topatu dezakezu zure burua eta jente asko ez da bueltatzen, ez daukalako egonkortasun hori, eta eskaintzen diotena ez delako berak kobratzen duena Alemanian. Alemanian doblea kobratzen baldin badu, aguantatuko du da purtsu bat hemen gehiago, ez? Osea, zozer topatu arte. Hori da gertatzen den askotan, osea. Baino, badago adibidez Eusko Jaurlaritzako beka bat, gaur egun, zeinak, postdoka egiteko, zeinak, eskatzen duen 2 urtez kanpora joatea, baino bermatzen duen ondoren beste 2 urtez ona bueltatu alizatea. Zertatzen da, esaten dutela, postdoc bat 2 urte bakarrik egitea, ez duela zertarako emoten. Nire arloan adibidez, ez? 2 urtetan, lehenengo urtean ikaste duzu teknikaren bat, ikaste duzu zozer, 2. urtean hasten zara esperimentuak egiten benetan, 3. urte bat behar duzu hori finkatzeko, eta 4. urte bat hori publikatzeko. Osa, esaten da, postdoc bat, baina ez dakit prestigio maila den, edota horrela egiten zutelako aurreti baita ere, baina esaten dute 4-5 urtez gutxienez on basarela, ez? Claro, 2 urtez kanpora joan eta beste 2 urte ona etorri, zertarako ematen dizu hori? 4 urte pasatuta gero, ez zeugitzeko, ez baldin moduzu publikatzen berriz ere, berdin zauz. Eta lanerako inkorporazioa atzeratzen eta jarritu. Hori da, eta egonkortasun hori atzeratzen. Pena merezi du ez, depende norberaren autua da, azkenean. Komentatu dezuen ideia bat eta izan da, gizartearena, ez? Balio duen doktore batek gizartean. Pixka bat hortaz eta hitz egitea gustatuko litzaidake, ikusteko benetan ea hemen ez duen gizartean baliorik doktore izatea, gelditzen dan, doktorea zera taulako komentario baten, baina ez duen gehiago trasten nintzen, eta ea hemen dikan kanpo, bai dagoen rekonozimiento handigo bat, gizarte mailan horrek ere beti moldatzen duelako reakzioa nola zaintzen diran ikertzaileak. Nik esango nuke hemen jendeak esaten duzenean doktoretza bat egin du, tesia egiten ari naiz, edota jendeak oso positibotzat hartzen duela, eta oso ontzat. Zertatzen da, gero ez dagoela horren errekonozimendu bat, digamos, gobernu mailan, estatu mailan, edo lege mailan, ez? Adibidez, oso kuriosa pasatu ziren pasan urtean, ni ordezkapen bat egiten unibertsitatean, eta doktor izateagatik plus bat neukan. Normala edo, hori esan rekizito bat, beraz, hori plus bat zen. Doktor izan gabe, klasak eman ditzazkezu unibertsitatean. Zertatzen da, plaza ateratzen duzunean. Plaza ateratzeko, doktor izatea, errekizito badela. Beraz, ez daukazu ja plus hori. Hau da, ordezkapena egiten nuen bitartean, gehiago kobratzen nuen plaza izan eta gero. Zer da, ez dela errekonozitzen, zu eskatzen dizute tesi bat egitea doktor izatea, baina ondoren ez dizute errekonozitzen, ez dizute horrengatik ordaintzen. Orduan, hori pizka bat falta, ni uste dut gizarte mailan, kalean, jendeak hartzen du oso ontzat, baina gero, lege edo administrazio mailan ez dagoela horren errekonozimendurik. Agian ere, Jone, zuri botatzen dizut, ez jakintasun bat edo dago tesi bat zer dan, o doktore bat zer dan. Bai. Eta batez ere, igual zientzietan eta, baina arte historian adibidez, doktorea zarela esatea edo zagin. Batutan, pixka bat kortozirkuito, baina, bai, zagin. Eta zuk zure erlan nola ikusten zu? Kanpoan rekonozimentu gehiago ikusten dezu internazionalki arte munduan doktore dan norbaitek beste rekonozimentu bat, komentatzen zen dituen komisario hauekin eta hemendik kanpo beste izen bat dutela eta doktor izateak laguntzen du, edo ez besterik gabet da figura batzuk esan dezuna oso idealizatua eta dagona eta horrek du balioa eta ez doktore izateak, nola bizitzen dezu hori? Nik uste, askotan badagoela nahiko idealizatua, baina eraberean, eta baita ere hori komisarioaren ikuspuntua adibidez hori egiten direnean bienaleak eta guzti hori. Komisarioak
badaude eta badaukate errekonozimentu hori internazionalki, baina kasu honetan, eta adibidez nire arloan dela artearen historiografia feminista, pues zentzu horretan batzutan ere badaude arazo batzuk, porque askotan sartzen da como nitxo batean eta igual sozialki edo etikoki ondo geratzea tokatzen denean irekitzen duten nitxo hori eta arlo hori ikertzen duten komisarioi pues, ateak irekitzen dizkiote, baina gero isten dituzte berriz ere eta igual pasatzen dira ezakitzen bat urte eta gure ikerketa arloa ez da asko saritzen, ez dakit ondo azaldu naizen, baina... Baina ikuste dut ulertu gara. Bai. Zuk nola ikusi dezu, zu ere estantzia internazionalakin eta? Nik uste komentatu dutena pixka bat, ez? Nik uste hori, esaten duzunan ikerlaria edo ikerkuntzaren munduan lan egiten duzula, jendeak egiten duela moduko bat, ez? Ola, izenak berak badaukela bere xarma pixka bat, ez? Baina gero hori egunerotako tasunean, ziurgabetasun guztionek eta prekarietate guztionek komentatu duguna, horrek esan nahi du, benetan gero ez zaiola baliorik ematen egunerokotasunean. Eta askotan ere bai jendeak ez dakila ez zer egiten dugun, ez zertarako egiten dugun, ez zergatik egiten dugun, eta hori da ere bai gaudelako askotan zentratuta, hori publikatzea, baina publikatzen dugu ikertzaileentzat ere bai, osea, ja da gure mundua ezagutzen duten pertsonentzat. Orduan, beste gizarte guztiak ez dakiz zer egiten dugun. Eta nik uste dela alor guztietan gertatzen den zerbait, pixka bat generala dela. Orduan, bai, lanbide edo profesio bezala, bai, balio bat ematen zaiola, baina gero realitatean jendeak ez daki oso ongi zer egiten dugun. Nik horrela sumatzen dut pixka. Eta uste duzu etorkizunera begira, divulgazioan igual gehiago sartu beharko ginatekela? Bai, gara divulgatzen jada ikerlariak diren pertsonentzat. Kongresuak dira ikerlarientzat, publikazioak dira ikerlarientzat. Eta ikerlariek badakiteia zer ari garen egiten, eta jakin nahi balin badute, pues, gura bizena bilatu eta bilatuko dute zer publikatu dugun. Baina nik uste behar dugula kriston esfortzua gehiago divulgatzeko gizarte orokorari. Eta modu honetan ere bai iritsiko da politikoei gehiago edo eta finanziazio eman dezaketen enpresa horiei, finanziazio ematen duten asko dira askotan bankuak edo enpresa batzuk edo dena delakoak. Eta nik uste dut hori divulgazioa izan behar dela puntu oso importante bat. Jendeak ere bai jakiteko zer ari den ikertzen, zer ari den egiten, zer jakintzari den sortzen, eta horrek nola irekitzen dion bidea gero egiten den beste guztiari. Ze jakintza hori sortu gabe, ez lirateke beste gauza asko egon dugu. Baina aldi berean, noizatera behar dugu denbora divulgatzeko, ez? Hori da, Joni galdetu behar nion oraintxe, berak esan dula lan asko, ordu asko, zein behar dugu, igual beste espezializazio bat sortu. Igual izan dadila ikerlaria tal bat ez dana zentratzen hainbeste gauza berriak ikertzera, baizik eta ikertutakoa publikatzera, modu divulgatibo batean. Bai, a ber, ni uste dut, jakintzaren transferentzi honetan parte gure errua dala, baina baita ere parte sistemaren errua dala, ez? Osea, apurtzu bat viktimizazioaren aldetik, izan ere, bera esan duen moduan, guk publikatu behar dugu, aurrera jarraitu alizateko, baina publikatu behar dugu aldizkari espezializatu baten, ez dakizer, eta ondoren divulgazio horrek, nola baita ez digu inongo kurrikulunik ematen ikerlari karrera horretan, ez? Adibidez, unibertsitatean jarraitzeko, divulgazioak badauka bere atala baita ere horre ere kontuan hartzen da. Baina zertatzen da, denbora. Zer egin beharko genuke, irakasle gehiago kontratatu, bakoitzak irakaskuntza gutxiago eman alizateko eta ikerketa gehiago egin alizateko. Baina baita ere, ikerketa hori justifikatzea, eskatzea, askotan gaur egun ja, unibertsitatean ez da justifikatzen ikerkuntza, baizik eta bakarrik irakaskuntza. Baina, horretan gara sartuko. Gure kasuan adibidez, badaukago ikerketa proiektu bat artearen historia eta literaturarekin. Eta proiektu horren barnean eskatzen zigutena bazen divulgazioa. Orduan Santelmo Museoan aurten, uste duzela, hilabetean behin, egin ditugu bertsosaioak, antzerkiak eta alakoak, orduan izan da oso interesgarria. Osea, saretzeko ere gure ikerketak eta emaitza izan da nahiko nik uste positiboa. Bai, askotan diru laguntzak eta fundazio pribatuak ematen baldin badituzte, eurek... CNH-ukoa. CNH-ukoa esan. Baina beste batzu dira, Lakaisa, Tatiana, edo... Eta horiek bai, bilatzen duten azkenean, publikoari edo gizarteari jakinaraztea zuk diru hori jaso duzula ikerketa konkretu bat egin alizateko. Eurek esate dutelako, Lakaisa apoia, ez dakizer ikerketa, ez dakizer gaizotasunetan, edo eta artea, hau berreskuratzeko, ez dakit zelan izango den. Baina hori ere bilatzen dute, fundazio pribatuek azkenean zeurek diru bat ematen dute, eta horren isla ere horrela hartzen dute, ez? Horren buelta, eurentzako da, gizartea jakitea eurek horretan inbertitu dutela. Baina bai, falta da denbora gauza asko egiteko. Artean adibidez,
errezago ikusten dugu, ez? Arteko esposizioak eta azken finen ez dakit dan azken helburua edo, baina, bueno, ideario kolektiboan badago museo batera jun eta arte ikusten, erakusten dan zerbait dela. Gian, zientzia nolako zer aplikatu beharko litzatekela iruditzen zaizu? Interesgarria izango zen, eta baita ere artea eta zientziak uztartzea, edo adibidez, orain dela aste batzuk ezagutu nuen ikerlari bat, matematikaria, egin duena liburu bat arteak, edo matematikak, artean daukan eraginari buruzkoa. Eta egin du liburu divulgatibo bat, eta bertan jartzen ditu ariketak, eta kontatu zidan, ere, saiatu zirela EHUn egiten, como proiektu bat, elkarlanean aritzeko artistak eta zientifikoak. Eta, azkenean ezen atera, baina, zakit, izango zen interesgarria ere ikustaraztea. Hor, Jon, komentatu dezunakin, entitate pribatuak eta sartzen dianen finantziatzea eta gustatzen zaiela erakustea azkenen diru hontan inbertitu dela eta hori publikatu behar dela. Hor, ulertzen dut betiko publiko-pribatu arteko dikotomia hortan eta sartuta, pribatua maldin bada finantziatzen duna, investigazio arloak oso akotatuak egon daitezke beraiek nahi dutenetara, baina divulgazioa bere eskatzen badute, igual diru publikoak ere ikasi beharko luke horlako zer. Guztiz ados. Bai. Azkenean hori izango litzateke baitare gure jakintza gizarteratzeko beste era bat. Gauza bat da, nire ikaslei, nik sortu duan, edo nik dakidana eureri pasaraztea, baina baitare publiko generalari hori ere helduaraztea nolabait. Agian ez hain sakon mekanismoa horrelakoa da, baina bai zergatik honek egiten duen efektu hau. Ez? Ikertzen ari gara, zergatik honek efektu hau dauka. Ez diogu azalduko hartzaile honek egiten duelako ez dakizer, baina bada era bat jakintza hori ere transmititzeko eta ni uste bai ideia ona litzatekeela baita ere horretatik ikastea. Eta beste meloi bat irikitzegatik, Aroia, hau zuri, honekin lotuta okurritzen zaizkit, gero Jone pasoa zuri emango dizutela, ze artikulo eta revista sistemataz eta hitz egiteko pitxin bat, horrazkenen negozio boro bila da, ze publikatzen duenak pagatzen du, o irakurtzen duenak pagatzen du, baina revistak ez du patzen. Uste dut Eusko Jaurlaritza ez, Europako beketan hasi dirala eskatzen aldizkari irikitan publikatu behar izatea, diru publikoarekin egin dana. Hori ere, egia da, artikuluak eta oso teknikoak dirala, baina irikitzeko eta balio beharko luke, orduan, zure ikuspuntua hortan, badakit marroi badala, baina hor revista iriki itxiena artean, eta gero gustatuko litzaiake zure ikuspuntua ematea, ze ez dakit publikazioen kontua artean eta nola doan. Bai, kriston meloia ireki duzu. Neri artikulu nahi iruditzen zait, pasada bat. Esan dezuna da, ez? Negozio borobila. Zuzade ez dakiz zenbat urte zerbait ikertzen, eta gero noski saiatu behar zara alik eta revista oberenean publikatzen. Inpaktua alik eta hundiena izateko, ze hori gero bueltan etortzen da, ez? Bekak eskaintzeko, zenbat eta publikazio beak izan, pixka bat horti dijo asuntoa, baina noski, revista hon batean publikatzeko, diru gehiago behar duzu, gehiago ordaindu behar duzu. Eta diru hori bai lortu egin behar da. Orduan noski, ni teknikari izan dere bai publikatu izan dut artikuluren bat, baina hori artikulu xume bat baldin bada, joan behar zara, revista xume batera, baina revista xume batek ez dauka inpaktu handirik. Eta lan oso on batekin balin baduzu, joan behar zara, alik eta revista oberenera. Eta ni ordaindu behar izatea, 1.000-2.000 euro, nire lan bat publikatzeko, eta gero, irakurri nahi duenak ere bai ordaindu behar izatea, iruditzen zait, eske ze gaude erotuta burutik edo zer dago, ez? Orduan ikuste bai, joera izan behar dela, gero eta gehiago revista irekietara joatea, ez? Ez dakit. Eske da asunto bat dela akojonantea. Nik ezin dut ulertu. Negozio hori nola atera den eta nola jarraitzen dugun, ze gainera da pixka bat el perro que se muerde la cola, ez? Osea, sartzen zara hor zirkulu batean eta guk ari gara hori sustatzen. Gu ari gara irakurtzeko. Hori da, eta gu ari gara sustatzen hori ala izaten jarraitzea, baina nola ateratzen gara hemendik, ez? Eta nik uste dut, Europan egiten ari dena komentatu dezuna oso interesgarria dela, eta pixka bat hasi behar garela hemendik nolabait ateratzen, ez? Gu geu gara ari garenak hau sustatzen, modu batean. Zure arloan, Jone? Nik ez nekien hori eta lagun batekin hitz egiten ari dela tesia egiten ingenieritzan esan zidan, artikulu bat publikatzeko ordaindu behar zituela 5.000 euro, ez da bai, 1.000 motz gatu zea. Aldizkaria baitan. Iruditu zitzaidan surrealista, porque, karo, adibidez hori, bekarik ez baduzu, nola publikatu behar duzu. Osea, nondik ateratzen duzu diru hori. Gure kasuan hori ez dugu ordaindu behar, dena den ere errealitatea da, aukerak eskasagoak direla publikatzerako orduan, eta baita ere lehen esan dudan moduan gure ikerketa arloa nahiko espezifikoa denez, sartu behar zara hor
Osea, egin behar duzu zerbait erakargarria. Eta adibidez, zentzu horretan, ni eta nire ikerketa taldea zentratzen gara Euskal Herriko testu inguruan ikuspegi feminista batetik. Karo, zentzu horretan, ze punturaino interesatzen zaio Madrilgo bateko aldizkari bati zuri publikatzea, edo ez dakit. Eta zentzu horretan ze aukera dituzu orduan meritu horiek izateko. Orduan da nahiko etxigarria puntu batzuta, baina bueno. Baina ez dugu ordaindu behar. Bueno, argi ira daitela... Norbaitek ordaintzen du. Irakurleak ordainduko. Baina argi ira daitela, gu ez duela gure poltsikotik ordaintzen publikatzen baizik eta ikerketa taldeak proiektu bat eskatzen duenean, bai, bertan badagoela tal bat publikazioentzako. Eta proiektu bat ematen zutenean, hor badagoela diru kopuru bat publikatu ahal izateko baita ere. Horra, jefeak ez du bere poltsikotik ordaintzen, eta guk ez dugu gure poltsikotik ordaintzen. Zertatzen da, berak esan duen moduan, zenbat eta hobeto publikatu, proiektu handiagoak ere lortu ditzakezula, ordan diru gehiago, eta guk gainera gero ordaintzen ditugu suskripzioak hoiek irakurtzeko. Edo unibertsitateak berak. Guk ordaintzen dugu baita ere publikatzeko. Bakarrik publikatzen ditugu datu positiboak. Egiten da ikerketa negatibo guztia ez da publikatzen. Gero, etorri daiteke beste bat, eta proiektu berdin bat eskatu, hori berriz ere errepikatzeko. Berak ez dakielako hori eginda, dagoenik ez da. Ordan, sistema horren akatzak edo azaleratzen ari dira, eta nik uste adibidez hori ordaintzearena publikatu izateko bukatu egin beharko dela. Puntu baten, eta ordaintzea baita ere, jakintza hori irakurtzeko edo bereganatzeko, eske tonta gara, ez? Osea, jakintza sortzen ari gara, eta ordaintzen dugu hori plazaratzeko, eta gainera ordaintzen dugu besteen jakintza bereganatzeko. Aroiak esan duen bezala, plan borobila. Bai, norbaitentzako, bai, desde luego hori da. Baina guretzako ez. Bukatzen jun beharko ginake, nik uste 5 minutu edo gelditzen zaizkigula, bai bukatu nahiko nukela, etorkizunerako ikuspuntu itxaropentsu batekin. Ordun, ze azkenen, hasiera baten bai erdialdea bai zentratu gehala gehiago, arlo negatibotan eta, baina hasieran bai esan degula oso bai guretzako ikerlari bezala, eta nik uste gizarteari ere aportazio positibo bat egiten degula, eta hor dagola ikertzearen benetako muina, ezta? Gustatuko litzaidake hori, ronda baten eta agian Jone zukin hasita eta honeaka, valorazio positibo bat esan de, baina, bueno, esperientziaren bat edo komentatu ez hoi, eta zer komentatuko zenioketen, ikertzaile berri bati edo zergatik bide hau bai? A ver, oso... Sin presión. Ya, a ver, es que... Ez du zertan positiboa nahi izan behar, eta pixka talaitzagatik eta, baina, bueno, hori, ze gomendio emango zenioketen, edo, adibidez, nahi okurritzen zait esatea, ez kezkatu lehenengo 2 urtetan, ez da ez errateratzen. Bai, hasieran oso galduta zaude, baina gero, denborak aurrera egin ahala, osea, zentzua hartzen du, eta bideaz gozatzen hasten zara. Osea, bueno, eta prozesuan ere, osea, pilo bat ikasten duzu, baita ere, hori, nire kasuan ere, ezaguten duzu jende interesgarri asko, elkarrizketak egiten dituzu, eta adibidez, igual, ateratzen zara liburuetatik, eta hasten zara ia, artistekin hitz egiten, beraien esperientzia pertsonalak ezagutzen, eta, zakit, osea, interesgarria da, eta ikusten duzu ere, osea, hasten zara, bueno, baloratzen duzu ere zure lana. Osea, zentzua izaten hasten denean, baina... Animo. Ni guztiz gomendatuko nuke egia esan tesia egitea, beti esan da, ziur egon behar zarela, non sartzen zaren edo jakinda, ez? Osea, baino bide oso polita da, ni esango nuke nire bizitzako urterik oparoenak edo berenak izan direla, zuk esan duzu moduan, lehenengo 2 urtetan ez da esera ateratzen, baino burua hausten duzu, zer egin du txarto, zela nau konpondu, eta azkenean hori baita ere da ikerlari izatea, ez? Osea, gauza baten sakon sartzea, eta hori konpontzea, arazo horreri bide bat ematea, eta gainera emaitz bat jasotzen duzunean, emaitz positibo bat, esaten duzu aldaketa bat dago, jode, osea. Hor da, eguniko oberena, zure bizitzako eguniko oberena, karo, bere alde honak eta txarrak ditu, noski, baino bizitzako atal guztien moduan. Eta gainera tesia, nik ere beti izaten diet ikaslei, dala, bai, ikasten duzu asko, zientziei buruz, ez dakiz baina baita ere ikasten duzu asko, zutaz. Zutaz zela manejatzen dituzun arazoak, frustrazioa zela manejatzen duzun, beste hainbat gauza egin behar dituzu, ez bakarrik esperimentuak, baizik eta bekak eskatu, ez dakin ora joan, ez dakiz zer prestatu, ordan ikaspen total bat dela deritzot, eta guztiz gomendagarria. Eta zu, Karoia, ikerlari bezala, baino tesirik egin gabe, zure esperientzia edo? Bero, nik ere bai komendatuko nuke tesia egitea, esan, komendatu dugun guztiaz gain,
bai uste dut Jonek esan duen bezala, ziur egon behar zarela hori da nahi duzuna, ez? Benetan nahi duzuna. Nik uste dut baloratu behar dituzula ikasi eta gero dauden aukera guztiak eta ikusi ea hau den nahi duzuna. Ze jende asko amaitzen du ikerkuntzan pixkat inerziaz, ez? Egiten duzu gradu mailerako lana, mastera mailerako lana eta nolabait sortzen zaizu aukera eta bukatzen duzu eta amaitu eta ez dakizu oso ongi zer egiten duzun hemen, ez? Orduan pixkat bai ziur egon behar zarela daukezula bokazio moduko bat, baina gero hori ikasten duzula pila bat, baino ez bakarrik ikertzen ari zaren esparruaz, baizik eta bizitzaz orokorrean, ez? Proiektua nola justifikatu, bekak nola eskatu, pila bat bidaiatzen da, jendea ezagutzen duzu. Eta nik uste, bai ez hori, doktoradutzak ematen dizun formakuntza oso handia dela, eta ate asko irekitzen dizkizula, gero, amaitzen duzun tokian amaitzen duzula, Osa, dela ikesketa prozesu oso handi bat. Eta, bueno, hori, nik doktoratuta ez dutela, guzti esan eta gero, baina bai nire lanpostuan ere bai nahiko antzekoa dela azken finean, ez? Egunerokotasunean ikertzen ibiltzen gara teknikariak ere bai, ikasa formatzen ditugu berdin, kongresuetara joaten gara, publikatzen dugu, orduan pixka bat antzekoa izan daiteke, baina daukan ziugargabetusun berdinarekin. Baina, bueno, nik uste valorazio finala positiboa dela eta pixkanaka gauzak aldatzen ari direla, eta espero dut aldatzen jarraituko dutela. Orduaz, nik uste dut hemendik aurrera gauzak hobeto joango direla. Eta gainera orain kontratu bezala hartzen direla, orain kotizatu egiten dela, lehen egiten ezen gauza bat zela, eta orduan pixkanaka nik uste dut obera dijoala, eta orduan, bai, honetan dauden ikasle guztiei animatu eta pixka bat ere bai perspektiba pixka batekin ikusteko gauzak, ez? Igual batzutan zaudenean doktoratutzen sartuta ikusten duzu dena mundu bat bezala, agobiatzen zara, sentitzen zara oso bakarrik, sentitzen zara ez dakizula zer ari zaren egiten, gainera ez da deus ateratzen hasieran, baina hori, inberda perspektiba pixka batekin ikusi eta ikusi formakuntza prozesu bat bezala. Ez dela beti gauzak ez direla ongi ateratzen, eta gaizki dagoena ere bai ongi dagoela. Ze beti bilatzen dugu emaitza bat, baina igual emaitza hori ez da benetako emaitza. Orduan, hori, prozesu bat bezala ikusi behar dela, ez? Formakuntza prozesu bat bezala. Bueno, espero dezagun hau ontan esku hartu dezaketen entitatei eta ea hau iristen zaien, ea hobekuntzak eta badoa zela, baina nahi eta behar baino mantxoago, eta ea hemen impultxo bat eta sartzen duten. Eskerrik asko, hiruoi, plazer bat izan da. Oso gustora ibili naiz. Eskerrik asko zuri. Eta eskerrik asko entzulei baita ere, ikerlari podcast hau jarraitu dezuenei, hau izan da guztiz aurtengoz. Dena ondo baldin badoa izango duzu gure berri, hemendikan urte betera, eta eskerrak eman nahiko nizkioke baita ere UEuri, aukera hau emateagatik, plazer bat izan da niretzako podcast hau gidatzea, eta mil esker, ondo izan, eta laster arte. Berdin.